Epa, kaixo zamozadete. Ongi etorri beste behin Ilargiren kanalera. Hementxe gaude, dena ematen, Shekiron, eta gaurkoan Jenitxiron aurkako borroka ekartzen dizuet. Zaila, oso azkarra data. Bueno, hementxe gaude, hor dao, Jenitxiro asina, kontuz, blokeatzen dugu. Kontuz, mikiriteon ondo. Hemen garrantzitsua da mikiri atakea ondo itea, eta blokeatzea bere atake guzik. Ikustezue goiko barra, kontuz. Bagoazela pixko postura puskatzen. Mikiri, ona. Eta garrantzitsuna da hoi, barra igo, postura puskatu, kontuz. Eta holaxe hiltza, iepa, enaiz iritsi. Venga, kontuz. Vale, bestegia, fuerte eman dite. Vale, kontuz. A ver. Vale, babestu, kontuz. Ondo. Eman. Kontuz, japa, mikiri. Gaizkiatean hau. Bueno, lasai. Jarraitzen dugu, barra gutxitu zaio. Beraz, nahiko azkar atakatzen joan behar zaio, baina behakin bai kontuz ibili behar da. Venga, eman. Iepa, kontuz. Hor igual mikirin leike berriz, baina enaiz arriesgatu. Venga, poliki. Venga, ba. Ondo, kontuz. Ospa. Vale, hemen atake luze bat iteu, orduan, kombo luzea. Kontuz, atia. Aiama. Bisa galdu dut. Vale. Kontuz. Ate hortan pila batetan eskatu nahiz. Así que urruti bili ate hortatik. A ver, mikiri. Ona. Eman. Kontuz. Iepa. Sendatzea junaiz momentu txarrean. Vale, babestu, kroketa iteu eta eman. Kontuz, mikiri. Ona. Izerditan. Kontuz. Venga, ba, posible duta. Vale, mikiri, berriz. Vale, ondo, gaina gutxi gatzez zaioia, ikustezue barra laister beteko zaiola. Vale, babestu, ondo. Venga, nik uste lehenengo zatia laister ina daukaula. Kontuz, vale, ondo. Atzetan itxutiten naiz da, akabo. Vale, venga, atzea. Venga, bigarren zatila. Iepa. Vale, ondo, kontuz, atzea. Hemen kontuz ibili behar da, ze, depende ze atakeiteun, kontuz, kopa. Mikiriakin ezin diozu gehatu. Así que ni atzea juten naiz. Vale. Kontuz, babestu, eman. Atzea, eta ber, emate joa nahi. Gehatu indit, baina, bueno, hor saiatzen izena da atzea junda, gero atake horrekin harrapatzen. Bale, atzea. Eman, gehatu indit, baina ez da zer pasatzen. Segi. Kontuz. A ber, salta iteun. Epa, oi ostiko ba, gizona. Baserre dao. Kontuz, atzea. Bale, babestu ondo. Ai, ama. Vale, eman. Kontuz, babestu. Vale, kroketengo, eta guain, eman. Gehatu indit, baina atzea. Ona, guainatean hau, hoxi nahi nun lehenotean. Beti ez datetzen. Kontuz. Atzea. Eta guain, eman. Apa, gehatu indit. Vale, distantzia utziko dugu. Kontuz. Pasak, karo, distantzia usten badezu denbo askon, barra ere bai jetxite zaio, epa. Vale. Gehatu indit. Horre bai momentu hona da, atzea, konbo ingoula, atzea. Horre bai momentu hona da fletxa bota eta kroketa indageo emateko. Baina, bueno, batzutan gehatu iteitu. Baina, bakizuen. Apa! Kigitziten nahi naiz. Aldenetan eman da, aldenetan babestu. Da barra igotzen jun. Venga, eman. Kontuz. Iepa, atzea. Vale, abere emate jugun, ona. Gatu indit. Bueno, venga, ba.
Barra nahiko beteta jarraitzu du. Asik aberetzaigun geisten. Da postura puskatzei egun atzea. Eman, urrutineon. Kontuz. Bale, ondo ez dugu harrapatu fletxa horiekin. Kriston fletxazo botatzei ditu, Kristonak. Jatu nik baina, atzea. Kontuz babestu. Igual senatu marko nuke, atzea. Ona. Kontuz. Ona, bale, bigarren zatia. Ja, esta. Eta guain, bueno, zinematika bat daukagu. Armadura kentzeu, beraz min gehiago ite zaio, baina atake bortitzak ditu eta gero elektrizitatea botatzeu. Nik zinematika saltatu ingo izuet. Eta, venga, guazen, lehenengo atakea, kieto eta mikiri. Bale, ondo. Eta, bueno, jaztea, korrika mantendu distantzia, ze... Kotuz. Elektrizitateko atakea bueltatu altzaio, eta min hando asko iteio. Baina, zaila da, orduan urruti baldin bat zaude, ekidin ditzakezu elektrizitateko atakea. Baina, kotuz. Bale, distantzia mantentzen, Gainea, bi kalabaza ditugu, ondo gaude, baina kontu ze, atake batekin ja, harrapatzi izu eta akabo. Bale? Oain zan aukera, baina urrutineon, pixkat joiogu. Mantendu distantzia, eta horri igual mikirin alda, baina eskeztet arresatu nahi, ze, behin harrapatuta ja, akabo zea. Bale, kontuz, salto batzea. Bale, kontuz fletxekin. Kriston hostiak ematen dituzte fletxak. Bale, konboa, atzea. Bale, ondo, kalto. Xama. Salto. Opa, larri. Bale, ondo guaz, venga, poliki, pazientzia galdu gabe, itxutu gabe. Saiatu behar naiz ez, hain urrutira salto iten, zegio emateko urruti atzen ez baino eske, beldurra emateit. Eman, kontuz, atzea. Bale, eman, ona... Kontuz, urrutinean, aizaia mainot. Bale? Jatu init. Momento hona zen pixka min... Minak entzeko gutxi atzez zaio, ez intxutu. Eman. Ui, tximista. Ai. Urduri jartzen naiz zen kagadak itituz kristonak, Venga, kontuz, eman, gutxi atzez zaio da, eman. Ospa. Uf. A ver, sendatu. Ai, ama. Sendatu. Kontuz, patorrela. Vale. Distantzia. Konboite guain. Kontuz fletxak, vale. Guain emateiot, eman. Jandu. Eman. Ai, atzea, tximista. Ospa. Atzai, ezer gatzen. Eman, ona, hildeu. Ona. Ez dakizu, saiak galduek. Gaizua zenbatetan saiatu nazen, Genichiro Ashinan aurka. Baina, bueno, lortu dugu. Bai, jazta, hauxe zan gaurko bideoa, espero gustatu izana, eta ez dakit ni bezain beste sufrituko zenuten, baina gogorra benetan burruka. Eta hoxe, betikoa, eman like gustatu baldin bazaizu bideoa, suskribitu, oraindik ez badezu kanala jarraitzen, hurrengoan beste bosen bat igoko dut. Eta, hoxe, ikusten gara beste batean. Aio!